Autu ginen unibertsitatean, gabiz ikasten magisteritza uesin, eta bertan dago euskal batzorde bat, eta, bueno, sin más, saiatu ginen itxen jaialdi moko bat, eta behar zen DJ, norbait, hartzia, eta ez zen diru askokin egiz esan, orduan izan, bueno, garriko garagu, ikusten ginen pixka gai itxoko tontuana. Eta hori, eta gara hori, Ander Narani, eta gero Uxue, beste Mondrako lagun bat, baina gaur ezin izan dela, etorri. Egia esan da izan zen bastante lokura, osea... Bai, en plan... Bai, animatu ginen lehenengo aldia hori itxera eta hortik aurrera. Orduan hori, jarri ginen izen bat, nahi egin pixkat euskarakin lotutako izen bat, orduan iruditu jakun galtzagorri zala hori pixkat euskal kulturakin eta hori loturakan zerbait. Eta justo aurkitu genuen interneten muñeko moduko hori, izan dela azkenean pixka gure logotipuan bihurtu den gauzia, eta hortik izan zen pixkat dana. Eukidogu pintxa desberdinak eta bakoitzak mundua da, ez? Baina adibidez gure lehenengo pintxa izan zala Mondran, oso politxa izan zen, gainera uniko jende pila bat etorri zen. Eta, batez ere gu musika jartzen dugu, baina gero gustatzen jaku jendea animatzia eta igual errintxiliak eta gitzen dugu, lehenengo pintxarin genuen be sokatira eta oso guapo egon zen. Bai, saiatzen gara, hori, publikoakin bebai tipo harremantzen, izaten dalako bebai bestaletik ikusitza entretenigarri xaua. Saiatzen gara gehixin bat euskal musika jartzen, saiatzen gara beti ukitzen musika eskargauta, baina bai etortzen dela jendea eskatzea beti sinok eta gure printzipioen barba sartzen baldin bada izaten dugu baietz, eta jartzen ditxo. Ikusten dugu azkenian hau aurrera doiala eta guretzat dela zehose politxa eta entretenigarria, orduan Ez gauz bez superzentrauta hor, en plan, zuek juergatagu lanian. Segun zelakoa dan girua, toki oso ezberdinetan pintxo orduan, baina saiatzen gara bez ez egoten superzentrauta, oso gu goia esan pasatzera eta azkenian bez ez jako iruditzen gelitzen dela gaizki, jendia animatzea egotzera edo gu geistia. Bai. Eta, depende giroa, ez? Batzutan aurkitzen ditugu momentu batzuk diala bastante tenso edo guretzat pixkat, inkomoduak esate baterako, baina gehien baten giroa izaten da hori, oso ona. Nik uste dela oinarte gauza totxuena eta hori jartzen duzkaiko orduri egiz esan. Saiatuko gara itxen mintzat zehose ez desberdina, baina zehose hori gube behi elitzia gustora ez, azkenean dalako publiko neko zabalago bat tipo orain arte pintxagoen tokixekin alderatuta. Eta hori, saiatuko gara itxen baldeun hobiena, hori, bai. Bai, eta beti bezala jendea gustora egotia, animatzia eta mientia hori. Politxa izatia. Bai, hori danan gainetik, eta gero hori, gure oso esan dugu da gauzela printzipio batzuk eta printzipio jarraituz beti. Baina esango nik jartzen dugula pixka denetarik eta ganera, gero uste gehixau. Segoiaz ikusten jendeari ze gustatzen jakon orduan, itxen dugu pixka torren arira. Ez dakau bez kristoneko tipo musika estilo edo genero bat zehaztuta. Eta ikusitza gaina diala San Juanak lehengo eguna eta ez gelditzeko gero kristonago bisuakin San Juan guztietarako gabiz saiatzen. Eta musika jartez bain ningu zatuko gara ekintza ezberdinak egin, hori lehen izan duna irrintzen egitea. Hori, zeo zer, bai. Eta horako, jentea animaitiko gehiago. Bai, hori.